Itxaroten ari zarenean, irudimena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da, alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goiziltzen dira ametsak, hitzemandako promesak, pixkanaka hiltzen ditu, ohituraren babesak, goiziltzen dira ametsak, bide berrien aukera, poliki hondatzen ditu, egunerokoan presa, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira. Begirada jaikita zerura, bueltan zoaz abia puntura, berriro datorkizu burura. Menua. Urte betetzeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Arratsaldeon herri eskolako ikasle eta irakasle guztioi. 6Bko Sare eta Laia gara, aurkezleak. Eta gure taldekide guztiekin batera ikastetxeko albiste interesgarriak eta alaitasun pixka bat ekarri ditugu zuentzat. Gaurko saioak atal hauek izango ditu. Eskolako albisteekin hasiko gara. Ondoren gure proiektuari buruzko elkarrizketa txiki bat. Jarraian urtebetetzeen txanda izango da. Segidan asmakizunak eta txisteak izango dira. Eta azkenik agur eta hurrengora arte. Orain, albisteak. Lehenengo albistea, agenda 30. Aste honetan, LH-ko maila guztietako A taldeei paper pote eta plastipote ateratzea eta sartzea tokatzen zaie. Eta datorren astean, LH-ko maila guztietako B taldeei. Agenda 30 esaten duena jarraitzen badugu, mundu benetan hobea izango dugu denontzat. Papela. Zerekin egiten da papela? Zuaiketat. Ze kalte egiten dute? Eta zer? Eta zergaitik egiten dute? Zuaiken mozten dugu basoko zuaiak eta aldaken dugu beste zuaik mota batzuekin eta zuaik mota horiek kalte asko egiten dute basoetan. Eta zeintzu dira kalte egiten duten zuaitzak? Pinua, eukaliptoa. Zer egin dezakegu hori ez gertatzeko? Reziklatu papela. Plastikoak. Zer gertatzen da ez badugu birziklatzen plastikoak? Erekan bukatuko duela eta erekatik itxasora. Zer gertatzen da plastikoa lurrera botatzen badugu? Erekara. Zer gertatzen da itsasoan? Itxasoan animali asko konfundiken dute janariarekin eta jaten dute. Eta horregaitik hiltzen dira. Zenbat izaki bizidun hiltzen dira, gutxi gora bera? Ez dakit, baina bat dakit ugaztunak. Urtero 100.000
Itxasoko eguaztun hiltzen dira plastikoa jateagaitik. Eta ze ahalko genunin hori ez gertatzeko? Plastikoa birzikalatzea. Horrela ez du bukatzen itxasoan. Pelikulak. 4 eta 5 eta 6. mailako ikasleak hurrengo asteko osteguna azaroa 21 tez eta ni pelikula ikustera joango dira zinemara. Tolerantzia edo errespetuaren eguna. Azaroaren 16an errespetuaren edo tolerantziaren eguna ospatuko da mundu osoan. Baina, zer da ba tolerantzia? Ideiak ez baztertzea da. Orduan, azaroaren 16an ere, errespetu zentzun denen ideiak, eta ez egin barri inori. Elkarrizketa txikia, gu Zait eta Naomi gara, eta gu zuzenduko dugu elkarrizketa hau. CIB taldea mineralen proiektua ari da lantzen. Hemen dauzkagu 6. beko Adan eta Maialen. Eta hauei galdetuko diegu zer egiten ari diren. Zergaitik aukeratu zenuten gai hau? Mineralak asko gustatzen zaizkigulako eta beraiei buruz gehiago ikasteko. Begira, banik beti eduki dut zalantza bat, ia argitzen didazuen. Zer ezberdintasun dago harri eta mineralen artean? Mineralek osagai berdinak dituzte beti. Harriak berriz, mineral bat baino gehiago osatuta egoten dira, eta ez dituzte beti osagai berdinak edukitzen. Orain bai ulertu dudala. Eta zertarako erabiltzen dira mineralak? Bitxiak, eraikuntzak, mugikorrak, txamponak eta gauza asko egiteko. Ba al dago edo egonda mineral meategirik Euskal Herrian? Bai horixe, Elgoibarren adibidez burdina, kalkopirita, manganesoa eta beruna ematen zuen meategia egonda. Gipuzkoako Oiartzunen Arditurri meategian esfalerita, fluorita, barita, galena eta siderita ateratzen ziren. Bizkaiako Triano mendietan burdina, kobrea eta ikatza lortzen ziren. Ba al dago meategi berezirik? Bai, Bizkaian bada Elbira izeneko meategi bat. Eta Gipuzkoan, Aiako harrien ondoan bada meategi bat orain dela 2500 urtetik existitzen dena eta erromatarrek zilarra ateratzen zuten bertatik. Proiektu honetan egin dituzuen gauzetatik zer da gehien gustatu zaizuena? Niri gehien gustatu zaidana, dudarik gabe, Urretxuko mineralogia astean, bertako mineralen museora egin genuen egun osoko txangoa izan da. Oso interesgarria izan zen, mineral oso bereziak ikusi genituen eta azalpenak eman zizkigunezkak asko zekien benetan. Eta badaukagu beste galdera bat ere. Nola bereizten bata bestearen gaindik mineralak? Mineralen ezaugarriak kontuan eduki behar dira bereizteko. Eta zein dira ezaugarri horiek? Gogortasuna, kolorea, magnetismoa, kristal egitura eta abar. Eta mineral bakoitzak ezaugarri bereziak dauzka. Eskerrik asko, Adan eta Maialen asko ikasi dugu. Eta orain urte betetzeak. Datozen egunetan orain esango ditugun hauen eguna etorriko da. HH4N Aiman El Audia Lagdat bihar ospatuko ditu 4 urte. HH5N Marian Urbina Landez 20an ospatuko ditu. LH2N Peio Aizpuru Gorostizak 18an ospatuko ditu.
LH Ben Mohamed El Hadj Mik 13 gaur ospatuko ditu. LH4N Alexandro Barrientos Matosek 16an ospatuko ditu. LH6N Said Kadi Benadik 18an ospatuko ditu. Maialen Migales Jauregik eta bere bikia Maili 12an ospatu zuten bere urtebetetzea. Urtebete gehiago edukiko duzue, merezi duzue eta urte berri honetan opari eta irribarre asko jaseo ditzazuela. Aurreko asteko asmakizunen erantzunak. Hauek dira aurreko asteko asmakizunen erantzunak. LH bat, 2 eta 3koentzako asmakizunaren erantzuna dordoka da. LH lau, 5 eta 6koentzako asmakizunaren erantzuna berriz 4 kolore eta 4 gezur da. Zorionak parte hartu duzuen guztioi. Asmakizunak eta txisteak. Asmakizunak. Lehenengo eta bigarren mailako asmakizuna. Distiratsua da. Diru asko balio du. Eta bitxiak egiteko erabiltzen da. Ze mineral da? LH3 eta 4 mailantzako asmakizuna. Etxean daukagu. Sukaldean erabiltzen da. Zer mineral da? 5 eta 6 mailako asmakizuna. Kubantzekoa da. Eta tontoaren urrea deitzen dute. Ze mineral da? Txisteak. Izeba, zergatik dauzkate gaztiek lumak? Lumari gabe oso itxusiak izango liratekelako. Eta orduan zergatik ez dituzuzuk ere luma jasten? Semeak galdetzen dio aitari. Nola ikusten da hobeto, begi bakarrez ala 2 begiekin? 2 begiekin mutil, hori ez dakik oraindik. Eta zergatik izten duzu begi bat eskopeta disparatzerakoan? Gaztañerre! Duela 2 egun Gaztañerre jaia ospatu genuen. Eta gaur esango dizuegu zergatik ospatzen den. Gaztañerre udazkenari ongi etorria emateko eta egun horietan bildutako gaztainak jateko. Ospatzen da. Biltzeko une berezia da, eskertzeko eta elkarrekin ondo pasatzeko. Gure tradizioak mantentzeko. Eta orain, barrazkiloen postuak. HH3 eta 4en txikik irabazi du. HH5 eta lehenengo mailan kitik irabazi du. 2. mailan eta 3. mailan flashek irabazi du. 4. mailan eta 5. mailan alfak irabazi du. Eta 6. mailan tximistek irabazi du. Zorionak barrazkilo guztiei! Bueno, ederki pasatu dugu zuekin kontu kontari. Eskerrak eman nahi dizkizuegu parte hartu eta entzun duzuen guztioi. Gogoratu datorren astean, asteazkeneko ordu 2etan beste irratsaio polit bat izango duzuela. Itxaroten ari
milaka ilusioa itzaltzen da.